Kontu zibili, agintera. Kaixo eta ongi etorri. Aginteraren bidez euskaraz, eskatu, gomendatu eta aholkuak emango dituzu. Etorri hurbildu. Bideo zati bat ikusiko dugu. Maitu dugu? Bai, karri mikrofonoa, Peio? Bai, hartu. Eskerrik asko. Primeran, minutu bat, Olaia. Kontuz, Olatu handia daude. Bai, lasai. Aholkuak emateko, zerbait eskatzeko edo zerbait gomendatzeko bide bat agintera erabiltzea da. Horrela egingo dugu. Aditza eta izena. Adibidez, ekarri mikrofonoa, Peio. Ezezko esaldietan, ez aditzaren aurrean jarriko dugu. Adibidez, ez sartu uretara. Edo, ez busti mikrofonoa. Olaiak Peiori hau esan dio. Kontu zibili, olatu handiak daude. Azken esaldi hau aztertuko dugu. Olatu handiak izena eta adjektiboa lotuta daude. Horregatik, adjektiboak darama plurala. A-ka. Olatu handiak daude. Ulertuta? Goazen esaldiak osatzera. Peio, ekarri mikrofonoa. Bai, hartu. Kontuz, olatu handiak daude. Eguraldi on dago. Eskatu, gomendatu eta aholkuak eta arrazoiak emateko agintera erabiltzen dugu. Baiezko aginte esaldiak, ezezko aginte esaldiak. Izenaren ondoren adjektiboa badago lotuta daude eta adjektiboak hartzen du deklinabide marka. Agur eta segi ondo!